Martxoaren 2tik 4 bitartean, gustoko elikadura eta gastronomia produktuen azokak ateak zabaldu zituen Bilbao Exhibition Centerren. Kalitateko produktuak hemen bertan ekoitziak eta eskuz prestatuak ditu ezaugarri gustoko azokak. 300 ekoizlek, enpresa txikik eta erakundek hartu zuten parte gustokon, itsasoko zein lehorreko produktuekin. Ekoizle batzuk Euskadikoak ziren eta beste batzuk estatuko autonomia erkidegoia guztietatik etorriak. Gustoko azokak 2 edizio baino ez ditu behar izan hazkunde nabarmena lortzeko eta gaur egun gertuko produktuen eta artisau produktuen erreferentziazko azoka bilakatu da. Seguir trabajando por lo Gure herriaren erronkak gure gain hartu behar ditugu. Kalitatea, jatorri zenak, produktuen jatortasuna. Euskadi produktu guzti horien erreferentzia da. Eta gustoko azokak, azken finean, kultura horren eta tradizio horren alde egiten du. Betidanik ezagutu ditugun produktuak non nahi ezagutzera emateko. Beraz, ezertan lagundu albadugu primeran. Gustokoren 2. edizio honetan ekoizleen kopurua 2 aldiz handitu dela gogoratu behar dugu. El número de productores. Euskal administrazioek ekoizle txikien alde egiten dute eta jarrera hori guztiz bat dator gustoko azokaren filosofiarekin. Guk zaintzen ditugu gure bertoko produktoreak eta egunero gure emakume eta gizonek egiten duten lan. Lurretik ekarritako produktuak gaur eta datozen 2 egunotan hemen egongo dira, Bekonetan, eta Bizkaiko Foru Aldunditik laguntzen dugu 55 ustiategi hemen izateko, hemen adierazteko ze nolako produktua dakate, kalitate handiko produktuak dira, eta aukera dago bai erosteko, bai ezagutzeko, bai inkluso beste ekimen batzuk izateko, eta nahi duguna da aurrera begira produktoria eta kontsumitzaileen arteko hartu emanak sendotzea eta izatea jarraitzeko erosten. Garrantzi handikoa da neurriak hartzea Euskadiko hiri eta landa eremuen artean arrailik sor ez dadin. Horretarako, tresnarik onenak kalitateko ekoizpenak eta kontsumitzaileen kontzientziazioa dira. Da modu oso egokia baita gure landa ingurunea eta urbanoa den ingurune hori gehiago batzeko. Zorionez Euskadi nahiko batua daude, baino elkar ezagutzen dute, baino hori areagatzeko modu bada. Da modu bat baita gure sektoreak dituen produktua kontsumitzaileari erakusteko eta kontsumitzailea jakin dezan nork ekoiztu duen, nola ekoiztu duen, ze balio dituen produktu horrek. Eta da modu bat gaina gure landa inguruneak eta lehen sektoreak ekoizten dituen produktu horiko berenak ezagutzera emateko. Bilbao Exhibition Centerreko azoka esparrutik kanpo jarritako instalazioetan, topaketa garrantzitsua antolatu zuten gertuko eta kalitateko elikadura ereduari buruz hitz egiteko. Nirea programak bultzatzaileak batu zituen eta horrez gain programaren helburuak lortzen lagun zezaketen enpresak eta erakundeak ere gonbidatu zituen. Nirea lankidetza publiko eta pribaturako programa bat da. Lehen sektorea bizkortzea eta landa eta itsas eremuak suspertzea ditu helburu. Hori lortzeko, erakundeen, entitateen eta euskal gizartearen arteko erantzunkidetasunaren alde egiten du. Azik berak aitortzen duenez, Nirea garrantzi handiko tresna da gure herriko landa eta itsas eremuei bultzada berria emateko. Nirea programa, nik uste dut oso programa importantea dela, sensibilizazio mailan, gure Euskal Herriko hiriek eta gune urbanoek ulertu dezaten benetan landa ingurune biziak eta lehen sektore kompetitibo bat eta etorkizuna izango duen bat izan behar baldin badugu, beraien konpromezue behar beharrezkoa dela, nola ez, batetik eta lehen sektoreko produktuak erosiz, baina hortatik datago hainbat gauza daude benetan eragile sozioekonomiko ezberdinek eta hiritarrak nolabait bakanka ere egin ditzaketenak benetan landa ingurune bizi bat izan dezagune etorkizunea. Nagore Garzia dinamizatzaileak Nirea programaren jatorriei eta bilakaerari buruz hitz egin zuen. Nirea surge en el año 2014. Nirea 2014 urtean sortu zen.
Landa eremuen gaia lehendik lantzen zuten hainbat eragile batu zirenean. Batez ere, euskal gizartea garapen iraunkorraz eta garapen orekatuaz kontzientziatu nahi zuten. Sustatzaileak garai hartan Eusko Jaurlaritza eta AZI izan ziren. Eta geroago beste asko sartu ziren ekimenaren barruan. Kudeaketa zentroak, nekazaritza elkarteak eta sindikatuak. Enpresetan, erakundeetan eta gizarte osoan erantzunkidetasuna zabaltzea da programaren helburuetako bat. Nekazaritzaren funtzio anitzak aintzat hartuta. Nekazaritza eta baserritarrak ikusten ditugu elikagai ekoizle hutsak izango balira bezala, baina askoz gehiago dira. Beken egindako topaketak balio izan zuen orain arte egindako lana aztertzeko eta itun berriak egiteko. Gaur, nirean parte hartzen duten eragileen arteko topaketa bat antolatu dugu. Beste enpresa eta erakunde batzuk ere gonbidatu ditugu. Haien lan eremutik gure alde zerbait egin dezaten. Mota honetako ekimen batek elkarrekiko ezagutza zabaltzen duenez, lagungarria izan daiteke. Gehiago egin dezaketela uste dugu. Orain arteko aurrerapenak aztertu ondoren, hurrengoak zein izan daitezkeen ikusi beharko dugu. Herritar askok galdetzen diote euren buruari, eta nik zer egin dezaket landa eremuen alde. Nirea programa galdera horri erantzuten saiatzen da. Etiketak irakurri, tokiko produktuetan arreta jarri, lehen geneukan kultura berreskuratu behar dugu. Gure aitona amonena. Sasoiko produktuak eta Euskadin ekoizten diren produktuak gogoan izan. Auzo lanen batean parte hartu, esaterako baratze batean, horrek zer esan nahi duen jakiteko. Nireako eragileek proiektu asko lantzen dituzte urtean zehar, eta web horrian kontsulta daitezke. Nirea programarekin bat datozen sektoreek lotura estua dute landa eta itsas munduarekin, nekazaritza edo arrantza ekoizleak izan ala ez. Turismoaren kasua adibidez hori da. Nik uste konexioa Nekaturro eta Nirea proiektuarekiko oso zuzena dela, ez? Argi daukagu azkenean Nekaturren bitez eta Nekazal Turismo eta Landetxeen bitartez kontsumidorera inguratzen dugura landa eremua, ez? Eta hor, azkenean sensibilizazio puntu bat ere egiten dugu, ez? Azkenean eskaparate bat gara, gure nekazal turismoetara ez bakarrik hemen Euskaditika, baizik eta herri edo hiri handietatik datozkigu, eta askok ez dute ezagutzen zer dan landa eremua, eta ni ustez eskaparate bat garela beraientzako. Gure nekazal turismoetan badukate baita ere aukera inguruko produktu lokalak dastatu eta noski baita ere erosi eta etxera eraman, ez? Ekoizpenen eta elikaduraren sektorea zenbat eta indartsuagoa izan, orduan eta errazagoa landa eta itsaseremuak bizkortzea. Euskadin teknologia zentro ugari ditugu esperimentazioak, berrikuntzak eta elikagaien segurtasuna ikertzeko eta funtsezko zeregina betetzen dute. Elika da horren adibide ona. Behar dugu, gure zentroa, gure teknologia bitartez, gure elikagaien segurtasuna hobeagoa izatea, bertatik urteten daben produktuak kalitatezkoak izateko, eta gero eta jente gehiago nahi izateko bertan lan egitea, ze kalitate onako lana da, gero bebai bizimodu ona ematen dau bebai bertan bizitzea, eta azkenean aktibitate ekonomikoa aurrera joatea. Gatozen berriz ere gustokora. Ostiral goiza publiko profesionalari eskainita egon zen. Banatzaileek eta erosleek urrutiko ekoizleekin harremanak estutzeko aukera izan zuten. Gustokon batu ziren 77 euskal ekoizleen artean ekoizpen ekologikoen, euskolabeldun produktuen eta jatorri izenen presentzia nabarmena izan zen. Gure gastronomiako jakirik onenak espazio bakarrean, eskura bai profesionalentzat, bai publiko guztiarentzat oroa.
Zailako tipulamorea oso kantitate txikietan ekoizten da, baina enkarterriko harribitxietako bat da. Lehen mailako erakusleio honetan agertzeko aukera ematen die gustokok mota horretako produktuei. Produktu hau lehendik ondo baloratuta zegoen. Egia esan nekazaritza gogorra da. Ez du etekin askorik ematen. Jendeak ez du lanaren gatibu izan nahi. Baina ni pozik nago nire lanaz eta egiten dudanaz. Eta gaur hemen egotea niretzat ere garrantzitsua da. Slow Foodek tradizioan eta herrialdean sakon erroturiko produktuak defendatzen dituen nazioarteko mugimenduak sekulako pagotxa du Euskal Herrian. Arabako atala lekuko. Zorionez, gure lurraldean oso goi mailako produktuak ditugu, eta asko gainera. Gaur produktu hauek ekarri ditugu. Arabako mendialdeko moxalkia, terreina haragia, artzai gazta, Añanako gatza, Arabako mendialdeko bollurra, txakolina, artisau teknikaz eginiko garagardoak, boladan daudeta, Arabare Erriosako ardoak, eta mendiko eztia. Beraz, denetatik pixka bat, baina kalitaterik handieneko produktuak dira denak. Gure kostaldeko kontserba lantegiek euskal arrantzalek harrapatutako arraina erabiltzen dute neurri handi batean. Hortaz, bi sektore garrantzitsu hauek elkarren osagarri direla esan daiteke. Txikize dela enpresie, lau lagun handra eta bi gizon deku, garbitxuteko eta dara, banabanaka garbitxutie, sari egaz, da luzi izeten da, berau bierra. Hangau sortzi orduz ezarritxe, beraz begide denpora guztizen, ataten geldike berau enpresatxue, txikize izin da, eta hasi gara etzen, ja, oso ondo. Bosarren gauz, saldu be politxo etxen dugu, Bisitarietako askok nekazaritzan edo elikagaien industrian jarduten dute. Raimundo Abando esaterako, Arabako Errioxatik bekera etorri zen, gustokon izan ziren banatzaile eta bezeroekin harremanak estutzeko. Guardian badugu upategi bat, Lasorlas du izena, baina ez dugu estanarik jarri, hau elikagai eta artisau produktuen azoka baita. Hala ere, hemen Bizkaian dugun banatzailearekin eta beste bezero batzuekin elkartzeko aukera ona zen. Gure ardoa oso ezaguna baita, bai Bilbon, bai Bizkaia osoa. Nirea programaren aritik aipatu dugun bezala, ekoizleen eta elikaduraren sektorea turismoarekin dago lotuta. Eskualde bakoitzak kultur, gastronomia eta paisaia ezaugarri bereziak ditu eta turismo jasangarria bultzatzen laguntzen dute. Arabako Errioxari dagokionez, adibide oso ona da, gainera guretzat ardoari eta gastronomiari buruzko turismoa guretzat oso importantea, oso garrantzitsua izan da, batez ere ekonomia asko sustatu duelako. Eta guk aurten bigarren edizioa egingo dugu, maiaren inguruan feria, eta bertan Arabako Errioxako eta Euskadiko beste produktu batzuk dastatu daitezke, eta guztiok etortzera gonbidatzen zaituztegu. Gustokon antolatu ziren ekimen ugarien artetik, dastak eta showcookinak ez ezik, otar produktuen aurkezpena, dasta eta salmenta berezikin nabarmendu behar ditugu. Otar, maila handiko plater prestatuei emantzaien izena da. Eusko Jaurlaritzako elikagaien industria sailak babestuta, lankidetza eta berrikuntzaren emaitza da. Otar da ezaugarri bat, atera deuna pixkat, proiektu baten lortu dituen produktu sukaldatu gama zabal bat eta gainea produktore desberdinetako produktua lortuta, horiek denak markatzeko, identifikatzeko. Proiektotan egon geha, bai ekoizleek eta ekoizletan Garaia Kooperatiba, Lumagorri, Urduñako Zaporeak, horiek gehienak ekologiko lan egiten duenak eta Baserria Kilometro Zero. Gero aukitxo, apoio teknologiko aukideu, hasieran errezetak eta sortzeko eta teknikak eta teknologia markatzeko Bilboko Sukaldaritza Eskola, eta gero ja azkenean rematea emateko eta produktoriek fase industrialan egiteko Sardeska.
Hoietaz aparte laguntza auki dute bai Gorbeialde eta Lea Artibaikoa. Otar produktuek Eusko Labelarekin eginak ikurritza izango dute eta goi mailako produktu prestatuen eredua aitzindari bat osatuko dute. Laster, merkatu gehienetan ikusi ahalko ditugu. Azken urte hauetan desente aldiz entzun dugu etorkizunerako ezinez garrantzitsua dela produktu gama hau. Azkenean ohituerak, bizierak egiten du olako produktuak gero eta gehiago behar izatea. Eta produktu horien barruan guk uste dugu egongo dela aukera bat, produktu basikoan aldetik eta bai prozesua eta emaitzaren aldetik leku bat egongo dela gure produktu zertifikatuentzako. Gustoko, aukera paregabea da ekoizle txikientzat eta artizautza teknikak darabiltzaten enpresentzat, euren produktuak plaza handira atera ditzaketeta. Produktu hautatuak, 0 kilometroko jakiak, janari ziurtatuak eta ingurumena aintzat hartzen duten produktuak. Gustokoren bigarren edizioak arrakasta handia izan du eta tokiko produktuen azoka gisa finkatu da.